Gure etxera etorri zenaren 2 alabak. Etorri ziren gerra hasi zenean, hilabete bat pasauta, martxoan, justo. Oindala 3 urte. Bai, hori da. Eta horregaitik erabaki zuten joatea, ikasturte bat hemen egin eta gero, neskak, ordua zela ja etxera bueltatzea, eta ian zelan egon. Neskak etorri ziren Txernobil elkartetik, igaz, udan, bai. Udan? Bai. Hemen harreran eukiken duen beste familiak bezala. Bai. Baina Marina eta ez. Marina ama ez. Ja. Neskak bai, oindiokan urteetan dauz etortzeko bezala. Baina igual datorren urtean ezin dute. Adina gaitik. Gauza da, apirilak 15 arte bakarrik apuntau aldi zela, ze papel pillo bat egin behar dira. Han eta hemen. Orduan, familiak bebai, hori jakitzeko non dauden, zelakoak dira, zenbat diran, etxean, zeleku dakaten edo ez, joaten badira oporretan kanpora edo ez. Gauza horiek bebai jakin behar dira, orduan, harremana ona ukitzeko familiekin elkarteen bidez, behar da denbora hori. Berria baldin bazara, ez? Harrenan hartzen dozu metxo bat, eta datorren urtean nahi badozu bueltatzea, harrera hortara, aldozu eskatuz eukizen duna zure etxean. Kostatzen duena da 600 euro, gitxi gora bera, eta gero, rifa hauek, etortzen dira eunekotakoetan, eta ume bakoitzak truke da, deakasuz bitako. Osea, 200 euro badeko zu hor, pizka bat ez dela izatea 600 euron truke umeak hartzea. Bidaltzen dugu Ukrainiar denda baten bitartez. Ze ikusi dut? Donostian eta Bilbon badaude dendak. Eta gehiena Donostiakoa. Euren bitartez, eurek directamente Ukrainiara harremana dakate orduan etxera. Ja, ez da galtzen. Ez da galtzen bide. No se pierde por ahí. Baina, gero bebai, antxe, herrian, claro, eurek dakate harreran beste Ukrainiar batzuk. Eurek? Han? Bai, ze, claro, jende pilo bat gerran bidez galdu dute etxea. Orduan, aldirenak eskapau, jundira, beste herri batzutara, eta, claro, han, imagina, ez dakate ez ebez. Orduan, arropa, janaria eta bebai, zan eurentzako bebai, besteko pizka. Gero junginan bebai, beste egun baten, Kiefera, kapitalera junginan. Hombre, fueron un poco, ver... Claro, han zelan bizitzen ziren eta zelako zen euren kultura eta euren gauzak ere. Claro, gu jutea zan como una fiesta, orduan, danaukin behar dute oso txukun, aurreko astean laguntza eskatu ziren portalkidei, margotzeko paretak, eta horrelako gauzak, txukuntzeko, hemen ez dozu hortaz pentsatzen, baina eurena zan como... En plan, eskertzeko, hainbeste laguntza gaitik, eta hori.